Kaixo! Ui, barkatu. Kaixo, ni Mikel eta... Bera, gara. Ui, eta bera gara. Eta gaur ordenagailuaren arkitektura azalduko dizuegu. Beno, segurki guztiok daukagola ordenagailu pertsonal bat gure etxean. Baina, badakigu zer ez dago osatuta guztia ondo funtzionatzeko? Ordenagailu pertsonala ala PC gailu digital bat da. Helburu pertsonaletarako diseinatua aralola lan egiteko, ikasteko, jolasteko edo interneten nabigatzeko. Ordenagailu pertsonala bi pieza nagusiz osatuta dago. Hardwarea eta softwarea. Hardwarea ikus eta uki dezakegun sistema informatiko baten osagai fisikoei esaten zaio. Adibidez, pentsamendu unitate sistema, memoria moduloak, disko gogorra, teklatua, monitoreak, batzuk hemen agertzen dira. Eta orain, softwarea. Softwarea ordenagailu bati zer egin adierazten dion instrukzio multzoa da. Hemen ikusi daiteke bezala. Softwarean bidez, gailuarekin elkarrekin dezakegu lehen ezin zenuen moduan. Adibidez, softwarearekin ordenagailu bat erabil dezakezu grafikoak sortzeko, bideoak editatzeko, musika sortzeko eta jokoak jolasteko. Hardwareak nola funtzionatzen duen jakin behar izan gabe. Orain PC-aren barruko aldea azalduko dizuegu. Eta sortze atal ikasiko duzue. Lehenengoa, energia iturria edo elikadura iturria da PC-aren osagai guztienetzako energia iturri nagusia. Korrontea, arguneko, elektrizitatea PC-aren zatietarako forma egoki bihurtzen du. Eta tentsio eta korronte desberdinak ematen ditu, beharrezkoak den eienetan. Bigarrena, informazioa gordetzeko unitateak. Ordenagailu unitatea hardware osagaia bat da. Datu digitalak gordetzeko eta berreskuratzeko erabiltzen dena. Disko gogorreko unitatea da. Edo egoera solido unitate bat, izan daiteke. Hirugarrena, RAM memoria edo laneko memoria. RAM memoria random access memory funtsezkoa da ordenagailu batek datu kopurua handiak azkar gorde eskuratu ahal izateko. RAM memorian edo laneko memorian, zer ipitzen du hor bina? Jeroglifiko bat da. RAM CMOS. RAM CMOS, komplementari metal oxido eroalearen siglak dira. Akutsu bat ez da oso erreza. Prozesadore informatikoak, memoria txipak eta beste gailu digital batzuk fabrikatzeko erabiltzen diren teknologia mota bat da. CMOS, teknologiak material metalikoen, oxidoen eta eroaleen kombinazio bat erabiltzen du. Kontsumo txikiko eta fidagarritasun handiko zirkuito elektronikoak sortzeko. Mikel, badakizu zein den ordenagailu baten parterik garrantzitsuenetariko bat? Badakit, plaka nagusia. Plaka nagusia, ordenagailu plaka bat, zirkuito elektriko bat, da ordenagailu baten marroa, eta gainerako osagai guztiak konektatzen ditu. Ana, prozesadora, memoria, biltegagitza eta beste periferiko batzuk. Ordenagailuaren garunaren antzekoa da, eta osagai guztien baterako funtzionamendua eta inarteko komunikazioa kontrolatzen du. Beñat, badakizu zer den mikroprozesadore bat? Ba, ez dakit. Bada, prozesadore bat, baina txikia. Broma bat da, mikroprozesadorea edo besterik gabe prozesadorea sistema informatiko baten zirkuito integratu zentrala da. Hau da, informatika programak exekutatzeko beharrezkoa kalkuluak egiteko bihotz logikoa da. Adibidez, guk egin dugun Excelak horren bidez egin dira. Orain, Beñat azalduko dizue zein den mikroprozesadorearen ezaugarri nagusiak. Lehenengoa, sistemaren bihotz logikoa osatzen dute. Batuketaren, kenketaren, zatiketaren eta biderketaren kalkulu sinpleak eginez funtzionatzen dute. Eta sistemaren barruko ekintza zehatz bihurtzen dira. Bigarrena, siziliozko matrizez osatuta daude. Fabrikatzeko sizilioa erabiltzen da. Fluxu elektrikoa kontrolatzea
ahalbidetzen duen material erdieroalea. Horrekin, milioika transmisore ñimiñoz osatutako matrize garratu bat egiten da. Hirugarrena, bat edo gehiago izan daitezke sistema bakoitzeko. Gaur egun, sistema informatiko askok serieko hainbat prozesadore erabiltzen dute. Kalkulo abiadura handizeko eta potentziak konputazionala handiagoa izateko. Chipset. Plaka basearen txipa plaka soldata dagoen osagaia da. CPU-aren, RAM-aren, disko gogorren eta periferikoen arteko komunikazioa kudeatzen duena. Chipset terminoak txipa multzoa esan nahi du, eta txipa horietako bat eta lau artean egon daitezke plaka basean. Orduan, imaginatu, hau da plaka, guk soldatzen dugu chipseta eta horrela dago kudeatzen informazioa. BIOS edo ROM memoria. BIOSa, Basic Input Output System, apurtzu bat arraroa, ROM memoria bat da. Non B mailako errutinak dauden, ordenagailua abiaratzen ahalbidetzen duten oinarrizko kontrol programak. Hau esan nahi du teklatua eta disketu unitate kontrolatzen dituztenak. Eta kontrola sistema eragile pasatzea ahalbidetzen dutenak. Konektoreak plaka baseko ataka nagusia da. Non, ordenagailuaren prozesadoren nagusia CPU-a instalatzen den, eta normalean soket bezala ezagutzen da. Konektore hauek hiru formatu nagusitan datozte. LGA, PGA eta AMD. Barneko memoria edo katxe. Ordenagailu baten barne memoria datu informatikoak gordetzen dituen gailua da. Datu horiek instrukzioak, kontrol, aldagaiak, mikroprozesadoreak egindako eraketak eta exekutatzen ari diren programa izan besteak beste, gure burmuina bezalakoa da. Ordenagailuaren kontuan hitz egiten ari garenean, edapen txartelak asko entzuten dira. Edapen txartelak aurkezpen edo biziteta txartela. Dokumentu praktikoa da eta erramenentarako informazioa edo enpresarena zabaltzeko erabiltzen da. Zure zerbitzuak ezagutzea eta etorkizunan zurekin harremanetan jartzea nahi duzun enpresa edo pertsonei banatzen zaila. Edapen txarteletako txartel mota nagusia da txartel grafikoa. Txartel grafiko bat, bideo txartel edo prozesamendu grafikoko unitate GPU gisa ere ezagutzen dena. Hardware osagai bat da, eta irudiak, bideoak eta animazioak zure ordenagaileko monitorean irudikatzeko eta erakusteko aukera ematen du. Piip! Entzun duzuen soinu hori soinu txartelari esker entzuten duzue. Baina, zer da soinu txartela? Soinu txartela ordenagailu bati audio gaitasun aurreratuak gehitzen dizkion osagaia da. Mikrofono edo bozgoragailuetatik datozen seinale analogikoak seinale digital bihurtzen ditu. Horri esker, ordenagailuak fideltasun handiagoarekin prozesatu, gorde eta erreproduzi ditzake. Soinu txartelek konexio hauek dituzte. Lehenengoa, mikrofonoaren sarrera, audio analogikoa konexioa, mikrofonoa XLR edo jack klabe baten bidez konektatuta. Instrumentoren sarrera, gitarra elektriko, akustiko edo basu bat zuzenean jack kable baten bidez konektatua. Txartelekin amaitzeko esango dizuet beste txartel batzuk. Ohikoenak txartel grafikoa, esan duena edo soinu txartela dira, baina beste garrantzitsu bat da sare txartela. Internet sare konexioarako dira, adibidez Googlean zerbait bilatzeko. Beste txartel batzuk telebista sintonitzaileak, bideo errapaketa txartelak eta USB ataka, Bluetooth edo bilteragitze gehiagirikoak egokigailuak dira. Berariazko atakak. Bi komunikazio ataka mota daude nagusiki, RS eta ataka paraleloak. Atakek 9 pineko konektoreak erabiltzen dute. Ataka paraleloek berriz 25 pineko konektoreak. Hala ere, teknologiaren aurrerapenarekin ataka horiek ez dira hain ohikoak, bihurtu ordenagailu modernetan. Gaur egun, ohikoak dira serieko bus atakak, unibertsalak.
Datuen transferentzia abiadura handiagoak eta bateragarritasun handiagoa eskaintzen baituzte. Ataka generalioak. Hainbat periferiko konektatxoko aukera ematen dute. Lau mototakoak dira. Ataka paraleloa. Ataka paraleloa datuak transferitzeko, gailuak konektatzeko aukera ematen duen ordenagailu interfaze mota bat da. Ordenagailu zaharretan aurkitu goizen eta inprimagailuak, eskanerrak eta beste periferiko batzuk konektatzeko erabiltzen zen. USB ataka. Ataka interfaze fisikoa da ordenagailu bat edo beste gailu elektroniko bat, beste gailu edo sare bati konektatzen diona. Gailuen artean datuak, energia eta bestelako seinaleak transferitzeko erabiltzen da. Beste bi atakak dira. Infragorrien ataka, infragorrien bidez informazioa bidaltzen eta jasotzen duen gailu elektroniko bateko ataka da, eta ataka horiek asko erabiltzen ari gabeko gailuetan sareko gailuekin azkar eta erraz komunikatzeko. Eta VGA ataka, edo Video Graphics Array, interfaze estandarra da. Bide-birterako gailuak, ordenagailuetara, proiektu-gailuetara, monitorretara eta telebistara konektatzeko erabiltzen dena. Sarreko periferikoak, lehenengoa. Teklatua. Teklatua ordenagailuan datuak sartzeko eta elkar egiteko erabiltzen dugun tresna nagusietako bat da. Bigarrena, sagua. Gure ordenagailuaren periferikoen partea da. Ordenagailuaren atala da. Pantailaren agertzen diren objektuak elkarra egiteko aukera ematen dizuna. Monitorearen gaineko ikusiko duzun kurtsore edo ikusle batez bidez. Hirugarren, multimediako periferikoak eta jolasteko periferikoak. Multimedia gailuak audioa, bideoa, testua eta irudiak ikusteko, kontrolatzeko eta erreproduzitzeko aukera ematen duten ekipamendu teknologikoak dira. Fitxategitan edo programetan gordetako eduki guztia gailu bakarren erabil daitekeena. Gainera, eduki eta formatu desberdinak onartzen ditu. Irterako periferikoak. Monitorea. Monitoreak ezinbesteko gailuak dira, irudiak, datuak eta multimedia edukia ordenagailuetan eta beste ekipo batzuetan biztaratzeko. Monitoreen kalitatea monitoreak dituen ezaugarrien araberakoa izango da. Lehenengoa, pantailaren tamaina. Pantailaren tamaina bere diagonalen luzeari egiten dio referentzia, goiko izkina batetik beheko kontrako izkinara neurtuta. Pixela. Pixel bat irudi elementuaren. Lalburudura irudi digital edo pantailaren baten unitate txikiena da. Kolore puntua bakarra adierazten duen ordenagailu, telefono eta telebisten pantailetan ikusten ditugun irudiak osatzen dituzte. Kolore kopurua. Pixel baten kolore sakonera bere kolorea irudikatzeko erabiltzen diren bit kopurua da, eta horrek biztara ditzakeen kolore kopurua zehazten du. Zenbat eta bit gehiago pixel bakoitzeko BPP, orduan eta kolore gehiago ikusiko dira. Inprimagailua, dokumentuak eta irudiak paperean edo beste material batzuetan inprimatzen dituen gailua da. Inprimagailu mota batzuk eta besteak bereizten dituzten ezaugarriak bereziki bi. Bereizmena. Inprimeketa bereizmena, inprimagailuarena da. Inprimagailuak azbete bakoitziko eta beste bitarteko bateko margotzea lortzen duen pixel kopurua da. Eta inprimatzeko abiadura, inprimagailu baten inprimatze abiadura, makina horrek gehieneko abiadura inprimatzeko duen gehieneko ahalmena da. Eta minutuko orrialdetan neurtzen da, ppm. Norazko ubiko periferikoak. Informatikan sarrera irterako gailu edo norazko ubiko periferiko esaten zaie sistema batetik informazioa sartzeko edo ateratzeko aukera ematen duten gailu elektronikoei. Ukipen pantaila. Ukipen pantaila erabiltzearen atxamar edo akartzat optiko baten ukipen sarrera detektatu eta erantzun dezakeen biztarratze pantaila bat da. Funtzio anitzeko inprimagailuak. Inprimagailu multifuntzionala eragiketa ugari egiteko gai den gailu bat da. Funtzio bakarreko hainbat periferikoen erosketa ordezkatuz.